Hainbat mendeeta zehar, ezagutza zabaltzea monjentzat edo apaizentzat gordetako pribilegioa izan zen. Liburuak balio handiko gauza paregabeak ziren. Erdi Aroan herrixearentzat liburuek ez zuten inolako esanahirik. Herritarrek ez zekitelako ez irakurtzen ez idazten. Eta gainera, liburuak eskuz idazten zirenez, monjek urteak behar izaten zituzten kopiak amaitzeko. 1450ean, asmakizun batek mundua aldatu zuen. Johannes Gutenbergek inprimategia asmatu zuen, eta liburuak kopuru handiagoan eta askoz ere merkeago egiteko aukera eman zuen horrek. Hasieran, Gutenbergek irudien eta testuen grabatuak egiten zituen, baina oso neketsuak zirela konturatu zen. Lehenik, alderantzizko testua zur baten gainean pintatzen zen, eta hortik ateratzen ziren letra. Gero, grabatua paper baten gainean tindatzen zen. Unibertsitateetan eta liburutegietan liburu eskarri handia sortu zen, eta beraz, Gutenberg fabrikazio metodo berri baten bila hasi zen. Egun batean, liburu bat hartu eta letra guztiak banaka banatu zituen. Alderantzizko letra bakoitza metalezko bloke batean grabatu zuen, eta letra bakoitza berrerabilgarria zenez, letra kopuru mugagabea egin zezakeela konturatu zen. Amaitzeko, esaldiak letra motekin osatzen zituen. Inprimatze eremua inprimategiko tintaz pintatzen zen. Orduan hasi zen, beraz, inpresioa. Gutenbergek mahastizainek erabiltzen dutenaren antzeko prentsa berezia sortu zuen. Laster hasi zen Bibliaren inpresioarekin eta 100.000 tipo baino gehiago moldatu behar izan zituen horretarako. Bi urte baino gehiago eman zituen lehen tiradan 180 ale sortzeko. Bere asmakizunarekin, Gutenbergek frogatu zuen bere lana eskuz idatzitako liburuekin lehiatu zituen. Arrakasta handia izan zuen, eta teknika berria berehala zabaldu zen. Herritarrek liburuak eskura zitzaketen eta gizartearen alfabetatzeak irakurle kopurua gero eta handiagoa izatea ahalbidetu zuen. Lehen egunkaria Alemanian jaio zen, 1650ean. Astean 6 egunetan argitaratzen zen. Inprentak hobekuntzak jasan zituen offset metodoa iritsi zen inprimatze teknika behin betiko aldatu zen arte. Tinta ez da plantxatik paperera zuzenean pasatzen. Tinta bigarren arrabol batean konpetxatzen da, eta hortik paperera pasatzen da. Horregatik bere izena offset konpentsatzea esan nahi duen. Horrela, askoz azkarrago inprima daite, eta gaur egun gehien erabiltzen den inprimatze metodoa da. Johannes Gutenbergek egungo komunikazioaren oinarriak ezarri zituen. Bere asmakizunak gizateriaren garrantzitsuenetakotzat jotzen da,
eta mundua betiko aldatzea lortu zuen.